Itsasoko ura. Itsasoko urak, aztertu dutenez, taula periodikun elemento edo sarri guztiak omentiu. Itsasoko ura bere hortan badirudi zikin xamarra dola, badirudi berdina, neutroa, badola erabat itsasoko ur filtratua lortzeko, eta bai edateko edo bai bainatua zure gorputzan olartzeko nolabait. Itsasoko urakin esperientzia asko daude, René Quinton da, lehenengotakoa da nik aurkitu duten abintzat. Sartu YouTubeen, odo? Mino kontuz, nondik abitzen zan. Eta konturatuko za zeinen manipulagarriakan alde guzita kontuz. Zautzen mazu kinesiologia galdetu, zute jarri bideo horren hori, eta bideo netzatik oan ikustia ona da, bere zorioneako ona da, bai, orduan ikusi. Ez, zure esku gabitzen da, bai edo ez. Informazioa bikaina izan jeken, agian zuet zaude momentu hortan prest informazio hortako, agian denbora gaio bertzu, edo agian ez zaizuko men, agian beste ibilbidea bat zuria. Zein edaki?